Bueno, orkestu lehenik eta behin, zure burua. Gu gara Bonboi Gozoak eta gara Garazi, Usue, Nara, Saioa eta Oiane. Eta gatoz Maristas eskolatik. Bale, zorionak. Eskerrik asko. Ikusi da, zuen taldean bebai, landuta dagoela. Arkatu. Oso ondo, indarra hobetu duzue eta eskertzen dira irribarre horiek. Ondo pasatu duzue? Bai. Nabaritu da. Gero, zerbait esatekotan, esango nuke, erratzen bazarete, ezin duzu aurpegiarekin. Zu adibidez erratu zara eta jarraitu duzu aurrera. Ez da ezer gertatzen, danok erratu algara. Baina ez jarri aurpegiak. Bale? Eta gero kontuz, badauz momentu batzuk musikan izilunea daudela. Eta hor, da gomo, bueno, hemen, ez da ezer gertatzen. Prestatzen zarete, dantzatzen jarraitzeko. Hori ezin da gertatu. Dantzan zaudete musika hasten denetik, bueno, estenatokian zaudetenetik, amaitzen duzuen erarte. Kontuz gauzatxo hiekin, bale? Baina bestela oso ondo. Zoriana. Eskerrik asko.